badakizue zer behar duen Euskadik? Los comicios se celebrarán el domingo 23 de julio, de acuerdo con los plazos que establece. Eta kitxo! Kitxo! Argi, demokratikotzat jotzen dugun joko honekin. Bueno, aunque efectivamente habría que preguntar por los otros 37 de H. Bildu, usted ha dicho 44, entonces en la carta que han mandado los 7 dicen que muchos de esos otros 37 estaban hasta ahora penalizados por el argumento ese que se inventó Garzón de que todo es ETA. Entonces, como el PNV nunca compró la sinécdoque esa de que todo es ETA, quería preguntar si para ustedes los otros 37 tienen derecho a pertenecer a las listas o no. Gracias. Pregunta, por lo tanto no tengo más que decir. Hainbeste zemakirekin bat nekatzeraino heldu daiteke, baina argi honek ere emango duelako zeresanik, eta amaitzak mai gainean Euskal Erakunde Publikoak hornitu, eraberritu, eta izugarrizko liskar politikoak auskalo zenolako maitza emango digun, Gipuzkoan, Nafarroan. Tira, guzti horri aurre hartu aurretik, kanpainan, esandakoari, hitzari eutxiko diotenei emango diogu, lehentasuna noski baiet. Gustatuko litzateke ja bukatzeko, baimena ematen badixaue, esateko. Eta kitxo! Kitxo! Izan ere gauzak honela, Pedro Sánchezek zeinbat nahi izango ote ditu, sorpresa zarrapatu omen du bat, baina gehiago hiritarrak bai behintzat, baina zein asmo izango ote du hauteskunde hauen deialdi honekin? Akaso, Sanferminetan txupinazoa jaurti edo txupinarekin bateran, baten batekin batera ies egin? Gora San Fermin! Europako lehendakaritzak beldurra ematen ote dio gauzak nola dauden ikusita akaso? The motion picture spectacle of all time. Ote daki Feijóok ingelesez, auskalo, hainbat galdera, hainbat aburu, tira, eta bide horretan zer esango dizuegu ba. Baten batek akaso pentsatuko du, nik boto hau eman badiot honi, pentsatuz hau ez dela aterako, baina ondoren honek hartuko badu agintea, nik nahi ez dudan honen babesa nola baita hartuta, eta konpromiso batzuk, tira, bakizu ezertaz ari garen, ezta? ¿Cuándo se acaba el recreo? ¿Cuándo dejamos de tomar a la gente por boba? ¿Sí? Sí. ¿Por qué hacemos estas cosas? Luego nos extrañamos de que haya gente que no vota. Akaso Pedro Sánchezen nahia da, 8 abizen euskaldun horiek edukitzeko aitzakia bilatu eta ona gehiago gerturatzea? Kaixo lagunak, mobiliza gaitezen, ekainaren 10ean, danok Iruñara, partidu garrantzitsua daukagu. Azkenean Jagoba Arrasateri eskatu beharko zaio benetan Nafarroako gidaritza horri heltzeko, Iruñe, Astitz, Gabon, ze kristo den kontra gertatzen ari da, eta partidaren 80. minutua gaindituta, jakingo ote dugu azkenik eskuinak mantenduko ote duen Iruñeko udala Nafarroako gobernuan horko eskuratu edo noren babesarekin osatuko ote den. Atera mesedez bolatxo hori, badakigu honeko sorgina zarela. Kaixo Gabon, zer moduz? Bueno, ikusten duzuen bezala, bero dago Nafarroako egoera politikoa, soziala ere esango genuke, ze azkenean horren adibide da politikan gertatzen dena, eta hementxe gaude, hor salseikoarekin ea zer gertatzen denez, azkenean ere hor ditugu Espainiar estatuko
hauteskundeak uztailaren 23an eta noiz hasiko da kanpaina eta San Ferminetan. A ber, zer hau, zer demontre? Hor gainera, argazki bikoitza izango da ikusiko duguna, nork jaurtiko ote du koete hori nahiko esanguratsua izango da, edo behintzat nor egongo ote da alboan, alkate nor izango ote den alegia uztailaren 7-6 honetan, eta Nafarroako gobernuaren negoziaketa horiekin zer gertatuko ote den. Itxura batean behintzat, badirudi nolabaiteko presioa baduela Txibite andereak, eta 4 urtez Euskal Herria Bilduren babesarekin kontuak ere aurrera aterata ere, lehen errondatik kanpo. Hori nola irakur daiteke, nola ulertu behar dugu hori? Bueno, argi dago hor, badaukagula Nafarroako parlamentuan 3. indarra den EH Bilduk, aipatu izan duela, berak alderdi progresisten aldeko bozka egingo duela eta tokian tokiko zerrenda bozkatuena talde horren barruan bozkatu edo indartuko duela. Ze pasatzen da, kasu honetan Nafarroako parlamentuan PSN dela bozka gehien edo kasu honetan parlamentario gehien dituen alderdia, orduan ulertzen da edo ulertu beharko litzateke EH Bilduk babestuko lukeela edo behintzat abstentzioa egingo lukeela Maria Txibite Nafarroako presidente berriz bihurtzeko ekitaldi horretan. Egia da ere hor, nik uste dut askok ziurtzat ematzen dutela, baina gauza bat da lehendakari kasu honetan presidente, Nafarroako presidentea izendatzea berriz Maria Txibite, eta beste bat da agintean mantentzea, ze izan ere, EH Bilduren bozkak beharko ditu, geroa bai Kontigo Zurekin eta PSN berak bozkekin neurriak eta hartzen diren legeak eta aurrera ateratzeko. Ikusteke dagoz, egia da, mugaz bestalde, Gipuzkoan, ez gaztu, Gipuzkoa eta Nafarroak muga dezente konpartitzen dugun honetan, Podemosek mezu zuzen egorri diola, kasu honetan PSeri esanez, Gipuzkoan gobernu aurrerakoia sustatzeko garaia dela, eta horretan arduraz jokatzeko unea duela. Ikusteke beraz, zer nolako bidea egingo duen, Nafarroako alderdi sozialistak bide horretan, Nafarroako gobernua mantentzeaz aratago, zer gertatuko ote den Iruñako udalean. Argi dagoelako, gehiengo zabalak eskuina ez duela nahi, UPN ez dela nahi bertan, beraz, Ibarrolaren hautagaitza nolabait alde batera utzi nahi dela, baina horretan zer gertatuko ote den ikusteke. Iruñe, asko gustatu zaigu Koldo Martinez, geroa baiko hautagaiaren posizioa. Maiatzaren 28an igande horretan bertan, Twitterren ikusi genuen, Joseba Asironi besarkatuta, tragoa eskutan, urrengo alkatearen ondoko gisa bere burua aurkezten kasi-kasi, baina azken orduotan ikusi dugu nolabaiteko ardura jarrera batetik. Ezta esanaz, tira, Asiron ateratzeko nahikoa babesik ez badago, beharrezkoa bada ni sakrifikatzeko prest, eta izango naiz, Iruñeko alkaten, ez eta 27 zinegotzietatik 3 soilik izan, bera aintzat hartuta, bera eta beste bi, alegia. Hori da, bai, niri grazia egiten dit. Hasteko irudi horrekin batera nik hor buruan dudana da zer izan zen lehenago match, Asironen kanpainako bideoaren gatik, edo WhatsAppa. Gogoratu dezagun Koldoren kanpainako bideo hori. Gogoratuko ditugu Iruñe, batetik matcha dugu. Eta bestetik ikus dezakegu
Koldo Martinezek zenolako perlak utzi dizkigun, bere triangelua, WhatsApp zenbakia, Chill Mafia kantari. Irakurri nahi zaitut eta elkarri entzun eta pentsatzen duzunaz hitz egin. No tengas vergüenza, Irudi hauek ikusita, Iruñe, Koldo Martinezen analisiarekin segi dezagun. Koldo Martinez eta Xironen arteko maitasun historia erromantiko hau. A ber, nik uste dut ere, ez dakit zergatik edabideetan zentratu diren garen hainbeste ez, Koldoren hautagaitza propio hori goresten edo garrantzia ematen, eta ez aurretik esandakoari, ez? Babesa emango diola Asironi kasu honetan, Bilduri, eta ez duela babestuko Elmasaizek egiten zuen planteamendua, ez? Elmasaiz bere burua alkatetzarako proposatzen zuen, eta horregatik hauteskunde eguna eta ondoren bai Koldo Martinezekin, hau da, geroa bairekin eta Contigo zurekin, kotxe mamable honekin elkartzeko asmoa agertu zuen, eta orain, niretzat logikoa denez, ez? Geroa baik, kasu honetan gorpuztuta Koldo Martinezen irudian, esan du ez duela bide horri eutxiko. Baina egia da, hemen adostasun batetara heldu behar baldin gara, bere burua aurkeztu duela. Baina ez dakit, iruditzen zait pixkat egiten duela ironikoki, aunque agian berak oso serio egiten du, baina niretzat da pixkat egiten duela kontramemea ez Elmasaizek Twitterren partekatu zuen, ez? Nola Bilduk dituen ez dakitzen bat bozka, baina gero biltzen badituzu PSN geroa bai eta Contigo zurekineko bozkak, ez dakitzen bat 1000 gehiago diren, baina eserlekutan zinegotzietan ez da hori ikusten. Orduan da, como, tío, pixkat memea. Baina, bueno, hemen... Aizu, memearen kontzeptua, geroz eta gehiago entzuten da, politika gintzari lotuta, egunotan aditu diegu, hainbat analista, badakigu gaur egun analistaz jositako mundua dela sare sozialena, baina Ayuso bera ere meme bat badela, defendatzuten dutenak badira, baina meme trumpista bat. Trumpen fenomenoari nolabaiteko segida ematen diona, gezurrez josten duzuna. Akaso Koldorena ez da zentzurretan garatua, baina egia da oso momentiko onak utzi dizkigula kanpaina honetan, eta asmo honez ziurrenik zegia da politika gintzan zubi horiek nolabait bizirik eta modu osasuntsuan mantentzea garrantzitsua delako. Akaso Nafarrek horretan gehiago dakizue Gipuzkoarrek baino, hemen sutsuki gorrotatzeko gaitasuna oso garatua dugulako, eta ikusteke, Maialen Iriartek 15.000 boto gehiago aterata ere, kapaz diren Eider Mendoza ezartzeko Alderdi Popularraren babesarekin. Tira, ziur gaude, honek askorako emango digula, baina eskerrak Jagoba Arrasateri, nolabaiteko batasun horretarako gaitasuna duela, gaurko analisiaren atarik horretan ekarri dizuegu, ekainaren 10 hitzordu horren arira, baina aizue, bestelako kontu batzuk baditugu eta kontu onak pozik gaude gainera. Zenei ez da zona espezial norte berzeritzonez, kontzeptu horri lotua baizik eta zer, non ikusi, bai? Gogora ezazue hau, honezkero badauzuelako eskuragarri, aplikazioa, ez telebistarako bakarrik, baita sakelekorako ere, eta oso pozik gaude Iruñe, ze edabide ezberdinetan nolabaiteko aurkezpena egiterakoan, menuan, hortxe ikusi dugu, kolpez kolpe, kasi rankinen lehenengo postuan. Oso pozik gaude, aurreneko aldiz gertatu zegulako, inork ez digu saririk emango inoiz ez dugu nahi. Baina izue, horrelako aitortza edo edapenean laguntza, ondo etorria eta eskerrak hemendik noski baietz. Iruñe, azaldu iguzu zek demontre dau. Ze askok esango dute, eta hau nola erabiltzen da. Eta hau zertarako da edo, hau nor sortu du, zer da hau? Bai, bueno, oso ongi azaldu duzun bezala ez du zer ikusirik Espainiar estatuko espioitza eta inteligentzia zerbitzuekin, beraz lasai deskargatu dezakezu ez. Ez dizuete zuen datuak
lapurtuko, ez dizuete hor vigilatzen egongo. Hau da, sarean euskarazko edukia topatzeko bilatzaile moduko bat horrela oso azkar eginda. Baina zenolako edukia, ikusentzunezko edukia. Izan streaming plataformetan, izan YouTubeen, ze YouTube ere sartu dute. Orduan, sartzen baldin bagara webgunean edo kasu honetan zuk aipatu duzun bezala aplikazioa hori izan delako aste hauetako berrikuntza, Android gailuetan instalatu daiteke, oraindik ez dago eskuragarri Apple gailuetan instalatzeko aukera, baina behin deskargatuta edo zer non ikusi webgunera sartuta ikusiko dugu nola dagoen alde batetik goikaldean menu bat, ez, plataforma edo zenolako edukia ikusi nahi duzun arabera, eta ja hortikan abiatu zaitezke, ez? Bertan streaming plataformei dagokionez topatuko ditugu zeintzuk daude euskaraz ikusteko osotasunan, ez? Audioa euskaraz dutenak, zeintzuk euskarazko azpititulak dituztenak. Era berean, YouTube plataformarekin, edo ingelesez esaten den bezala, YouTube, hor aurkitu ahalko ditugu bai erabiltzailea jarrita edo eta baita ere kategoriaka, ez? Hor daukagu aurrentzako musika nahi duzuela, hor ditugu kantak, hor dago loa eta laia, nahi dugula programak edo telebista saioak, hortxe dugu kolpez kolpe, nahi ditugula euskarazko eduki sortzaileak rollo blogak eta errezetak egiten dituztenak, hortxe aurkituko gaituzu, zetartean ere nire bideoak egongo dira, nonbait, eta hori azkenen katalogo bat da. Beharrezkoa bazen hau, ezta? Ze askotan, YouTube erabiltzen dugunok, askotan bilatzailean zalantzea sortzen zaizu baita euskaraz ere bilatzeko ariketa hori ere ahaztu egiten dugu, ezta? Zuzenean gazteleraz egiten ditugu bilaketak edo eta ingelesez, batzuk akaso frantsesez, epena, hori ere gehiago egin beharko genuke, baina tira. Gure mugak ere badauzkagu hor eta halako katalogo edo errazte honek akaso ikustaldiak areagotzeko aukera emango digu, ze hori ere bada, gure pandemietako bat, gaitz handietako bat, ikusle kopurua ez dela nahikoa, nahiz eta nitxo bat hor existitu, ez? Baina beste hizkuntzetan kontsumitzen ari den nitxo bat. Akaso gainera, ez jakintasunetik, ze batzutan esan genezake, eske ez dakize superprodukzio, ez dakize baliabiderekin egindako zerbait, euskaraz horrelakorik ezin da egin, iratik hori nolabait demostratu du, baina gauza bakanak dira. Baina errezeta bat, gurea bezalako programa aktualitatea zidoari, ez, heltzeko modu bat. Egia da, aniztasuna eskertzekoa dela eta hizkuntza hainbatetan kontsumitzeak aberastu egiten gaituela, ez, eta sendotu kulturalki, baina geurea modu osasuntsu batean mantenduta, ez da. Bai, azken finean askotan esaten da, ez, eta orain zentratuta YouTube edo beste sare sozialetako plataformetan ez dagoela euskarazko edukirik, ez dagoela euskarazko eduki sortzailerik, ez, eta de hecho oso garatua dago uste hori ez badaudela, zenbaki handiak direnak dira agian euskaldunak, baina gazteleraz edukia sortzen dutenak, baina izu pagaude euskaraz edukia euskara hutsean sortzen dugunak ere, zenbaki txikiekin, eta iruditzen zait oso garrantzitsua dela, zuk esan duzun bezala, ikusle kopurua ere areagotzeko ez, azkenean honek errazten duena da, euskarazko edukia nahi baldin baduzu. Hemen, baliabide bat, sakerekoan izateko tabletean, ordenagailuan, telebistan, ez? Telebista inteligente hauetakoan, edo Chromecasta erabilita ere instalatu daiteke. Orduan, iruditzen zait, dela kriston baliabidea, euskarazko edukia kontsumitzeko eta euskarazko edukia deskubritzeko ere. Izan dadila urrats interesgarria. Hau, zen, akaso, batzutan oso proiektu handietara jo ernezake, ez da, ekoizleen elkargoak, zinemen elkargoak, ez? Katalunian honezkero osatuta dauden erakunde garrantzitsuak, akaso krisian daudenak eta kezkaz josita, baina bide horretan
plataforma digitalak ahaztu ezkero, jai daukagula, honezkero jabetuta gaude denok, beraz ongi etorria eta noski baietz, gu pozarren, edozein sari baina askoz ere gehiago apreziatu dugulako detaile hau eta gu ere pozarren gaudelako behintzat, eskura izango garelako, hiritar gehiagorentzako, eta izue, emakumeok ekoitzitako saio hauek gainera behar dutela bere bultzadatxoa, beti dugulako eskailera bat gehiago ilotzeko. Bukatzeko, Iruñe, gustatu zait eta sare sozialetan ikertzen zaituztet gure analistak platora ekarri horretik, aritzen naiz begira, ea sare sozialetan zer eman dioten atsegin dut, zer bertsiotu duten, zerk erakarri dien arreta, eta kasu honetan bukatzeko musika pixka bat, Iruñe, konta iguzu. Berriako edizio digitalan ikusi dugun albistea da, Nafarroara garamatza, baina akaso askorentzako ezoikoa den musika tradiziora. Nafarroako turismotik egin den kanpaina honena izan da bat esaten zola gazteleraz, Navarra tierra de diversidad, eta eskeda tal cual, eta arlo guztietan, izan politikan, izan demografikoki, izan sozialki, eta baita kulturalki ere, ez? Eta askotan uste izan da Nafarroa dela edo super euskaldune eta hor jartzen ditugu baserritarrak, ez? Baserri bukolikoa, euskal dantza, bai. Edo hegoalderagokoa, ez? Hor, pues, pixkat, Marcillako lanzamiento de Rabiosa, Jotak kantatzen, baina eske Nafarroa gehiago da. Oso anitza da, eta horren erakusgarri daukagu ikertu biak berrian egindako elkarrizketa. Nori, Jose Jimenez edo Tio Selin deitzen diotenari, bera Gazkaloko lehendakaria da eta flamenko abeslaria. Ez dakiten ikusentzu lehendako Gazkalo da, ea ongi esaten dudan, Nafarroako Ijitoen Federazioa. Eta bera da bertako presidentea. Orduan, baditu, bi egibide, bi ogibide, eta orduan alde batetik bada, Ijitoen komunitateko, ez dakit ongi egokia den esatea patriarka moduan, edo arduradun moduan, eta gero flamenko abeslaria. Beraz, erreferentzia badu, oholtza gainean, eta bestela ere bai, esan dezagun komunitate osoan. Askok akaso ez dute ezagutuko, baina Iruñean bertan flamenko on fire ere izan ohi da, eta Casa Sabikas ere bertan da, askok akaso San Ferminetan gurutzatuko dute, eta jakin gabe zein izango ote den ere, eta ez da aztekoa, Nafarroak flamenko maisu handiak izan dituela, Nafarrak, eta tira, hori berreskuratzeko aitzakia ederra izan dago Iruñe, ondo iruditzen bazaizu, flamenko doinuekin, esango diogu gaur, adio, gure entzulei, ondo deritzozu. Primeran. Ederki, erritmo honean segituko dugu eta ziur datorren astean ere izango dugula erritmo bizian datorren politika gintzari buruz hitz egiteko aukera, eta noski, ekainaren 10ko hitzordua, sorionekoak, esku bat, koreografia, hori datorren asterako, bale? Ederki, Iruñe, eskerrik asko. Datorren astera arte, aio. Agur!
Prima al bordo, desde la prima al bordo. Eta adio esateko tenorea dugun honetan, Euskal Herriaren bihotzera jo dugu, Araba ekialdera, izan ere, Araba euskaraz, Araba euskaldun hori bizirik dagoela adierazteko aldarrikatzeko eta aguraingo ikastolarentzako sosa batzuk ateratzeko ere bai, noski baietz. Araba ekialdea, Euskal Herriaren erdigune hori, Araba euskara zen, aurtengo hitzordua, eta musikarekin adio esatea gogoko dugunez, badakizue, erritmo arabar hauekin, gaurkoz besterik ez, badakizue, hemen izango gaituzuela egunero astelehenetiko ostiralera, kolpez kolpe antenatika eta albistegi zerbitzu azido fidagarri entretenitu, baina batez ere profesional honetan, eta nahi eran badakizue, kolpez kolperen sare sozialetan aurkituko gaituzuela. Besterik ez, mila esker, beste behin ere, hor bestaldan izateagatik gabon pasa.